Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri Menda bikoitza podcastera, hemen gara berriro ere landareen, sendabelarren inguruko albisteen inguruan podcasta egiteko, bi lagun gaituzue mikrofonoetan, hizketan ari zaizuena, Garbiñelarrea eta Eneritz Arzalluz. Kaixo Garbine eta beti izaten dugun bezala, kaixo entzule guztiei ere, ongi etorri. Ongi etorri. Bueno, gaurkoan txendabelarra baten inguruen arituko gara. Berez udaberrian bildu behar genukeena, baina udazkenean bigarren aukera ematen digun txendabelar bat bada. Eta hain justu erabilera egokiena udazkenean eta neguan duenez, berreskuratu egingo dugu, iruditzen zaigulako etxean edukitzeko beharrezkoa den hoietako bat dela, eta aurre zaintzari begira ere erabilera bat egin genezakeela. Albistea ekarri dugu baita ere, albiste bat landuko dugu, eta pertsona bati buruz arituko gara. Nik bere ogibidea, bere ofizio hori ikusgarritasuna eman nahi diot, eta berak lan egiten duen lekuari ere bai. Orduan, orain sari bat dela medio ezagun eginda, baina aurretiaz ere 25 urte daramatza lan hori egiten, eta aurretiaz ere egin duen guztiak balio itzela duenez, berari buruz hitz egitean merezi du, bera Asturiarra da, eta egiten duen Inglaterran egiten ari den lan honen inguruan hitz egingo dugu, lorategiei buruz hitz egingo dugu, hemen Poison Garden edo lorategi pozointxua hitz egitean aritu ginen, lorategi ingelesez, gaur Carlos Magdalena eta Kew Gardens buruz arituko gara. Hemen gara, beste aste batez, bi astelenean behin egiten dugun bezala Menda bikoitza saioan, esan dugu, ongi etorri denoi, eskerrik asko entzuten gaituzuen guztioi, eta aipatu digun sarreran, gaur gizon bati buruz hitz egiten hasiko gaitu, Asturiarra, niri gustatu zaidan aurretik esan didan landaren mesiasa. Hori dun. Dela gizon hau. Bai, horrela hitza handia ditu. Mesias hitza. Berriz ere gu erlijiosa xamarre, azken aldean. Bai, Bibliara joaten gaitu. Bai, nahi gabe, gure inertziak, ze ikusten den hor. Ez, albisteak horrela ekartzen din, eta gizon hau, mesiasa du, mundua salbatuko duena, ez? Honek bazirudin, beste salbazio bat ekarriko duela, eta du hainbat landare espezieren salbazioa. Eta niri hau gustatzen tarteka baikortasunari leku bat egiteko, baita ere bazirudin beti ari garela gizakiak egiten duen txikizioa zizketan, edo zenbat ekosistema duen arriskuan, zenbat landare eta sendabelar espezie galdu diren azken urteetan, biodibertsitateak ze eraso dituen, Bai, horri egiten zionago leku, baina nik ez dinat belztasunean jausi nahi, eta uste dinat gaurkoan merezi duela batez ere bere ogibideari leku egiteak, ez? Berak Isabel Katolikoaren agindu, ordenaren saria jasotein orain, eta kondekorazio izugarria dun, baina, ni aritu non bere bideoak eta ikusten, eta oso gizon apala dun, oso xumea, eta uste duinat ez dijoakiola ondo sari hau. Gaizki pasako duela sari hau jasotzean alegia, Berak ikusi ezin izateko bokazioa baduelako. Naizta bere lanak nire ustez sekulako balioa duen, ez? Lehen aritu gaitu nizketan, eta uste dinat nire fantasiatekoa noizbait bete beharko dinagu hau, Eneritz saio hau inberko dinagu handik. Ingalaterratik, esaten duen, lorategi ederrauetakoren batetik. Bai, bizi baratzea, argia hitzein beharra zeukenagu, in situ egiteko nunbaitetik podcasta. Ni badakin, bidaiatzera eta horrelako aventuretara irekita. Eta akaso bideo podcasta ingo dinagu. Beinara joan ezkero, ja. Bai. Guztiarekin, ez dut. Hori duen, eta ingoniken elkarrizketa gizon honi, Kew Gardensen, ez? Eta, hau Londresen dagoen lorategi badun, baina ez duen edozein lorategi. Dun munduan, bizirik dauden landaren bilduma handiena daukan, lekua, ez? Lorategia.
eta hori benetako altxorra dun, bertako langileak 150 ditun. Horrek ja esaten din pixkat, erakusten din lorategiaren dimentsioa, ez? 150 langileko lorategi batek zer duen. Bai. Bai, hau sekulako proiektua du. Inglesak beti izan ditun, alako bokazioa dutenak, mundu mailako landareak ere gure ganatu. Egia esan, lorategi ez hitz egin dugunean, orain arte beti Ingalaterrako Usteina baietz. Lorategiak aipatu izan dizkinagu, ez? Olata referentzia asko, eta... Bai. Aladun. Bueno, hemen... baratze zain esaten duen, lore zain ere bai, etziagon oso garbi zendapena zein den, baina, kontua duen, bera bisita egitera joan zela, leku hartara, duela 25 urte. Nire adintxukoa du, 1972an Gijonen jaiotakoa, baina, bera bisita bat egitera joan unan ara, hori hortik hasten duen historia, txundituta gelditu unan, eta gaur egun duen, munduan dagoen lorategi botaniko handiena, eta garrantzitsuena ala hartzen duen, Kew Gardens hau, bertako konserbatzailerik garrantzitsuena. Eta konserbatzaile garrantzitsuena diogunean, esan edin, Ingalaterrako gizartean bastante ezaguna den pertsona bihurtu dela, berak egin duen lanarengatik. Ez berak, inungo izar edo mesias izateko bokazioa duelako, inundik ere, hori ez duen bere izaera. Zein duen bere espezialitatea? Galdutako landareak berreskuratzea. Eta hau, esan egiten duen erreix, edo paperean idatzi, baina hori egitea benetan zaila duen, ez? Berak identifikatu egiten dizkin, zein diren munduan galtzeko zorian edo galduta daudenak, edo galtzear daudenak, eta bere lan zientifikoa hortan ari duen burutzen azken 25 urteetan. Kontua duen, landare tropikaletan aritu dela bereziki, eta hemen zailtasuna handi bat ziagon. Hau da, Londresi buruzari gaitun, Londreseko klima ez duen tropikala, inondik ere, hor da, nola arraio egiten da hori, ez? Nola berreskuratzen da landare tropikal bat nun eta Londresen, baina ez Londresen jendeak ikus dezan, baizik landare hori bere ekosistema, jatorrizko ekosistemara eraman, eta berri izan, txertatu dadila, ugaldu dadila, eta berreskura dadila. Benetan berreskuratu nahia, ez? Ez berreskuratu nahia hori, esposizioko berreskuratu dugu eta hemen dago vitrina batean jarrita, ez? Benetan landare bati, hori dun. Berpiztu nahia. Bai, berpiztu nahia eta lehengoratze terminoa erabiltzen dinate hemen, ez? Lehengoratzea dun, lehengo ekosistema hartan bizizen tamainan akaso ez, baino bai giro hartan berreskuratu in situ. Eta ez laboratorioan, ez? Hau esaten dinate gauza bat dela in vitro eta beste bat in vivo, ikesan dunan adun, ez? Vitrina batean ipintzea, lorategi botaniko batean oso elegantea dun, baina beste kontu badun bertara eraman eta bizi araztea. Eta gizonek hori egiten din, ez? Orduan, bere hitz egiten duenean bere ilusioa, bere pasioa nabarmenak ditun, espezien inguruan, espezie galtzera doazen espezien balioaz ere asko ikertu din, balio botanikoaz, orduan, jakintzu bitxi hauetako bat, ez? Bitxi zionat, 150 langileen artean bera nabarmendu egiten delako hontan, ez? Eta beste asko ez ditun bera bezin abentura zaleak. Esaten dinagunean landare tropikal bat hartu eta, ez? Ingalaterran landare hori, edo hazi hori, etzakinatu oso berak laborategian egingo din lana, baina gero bere lekura eramaten din berak. Berak. Bera adibidea jarriko dinat. Hemen landare bat zeagon Victoria Amazonika izeneko landare bat, eta, Amazonari buruzari gaitu, hori Londresetik bat zeagon aparte xamar. Piskat. Bai, orduan, berak egiten din landu eta biziarazi, baina biziarazi Kew Gardensen, eta handik eraman egin behar duen jatorrizko erenbura, ez? Orduan, landarea egiten dinate estanke edo ontzi, igeriloku moduko ontzi berezi batean, hortarako propio sortua arazten duen ontzi batean, ipini, han loratu arazi, eta berarekin barkuan sartu, itxasuntzian sartu, eta berarekin bidaiatu, Amazoniaraino. Egesan irudia oso polita duen. Oso. Irudia duen pelikula esan berdina, ipuñekoa gehiago duen, ez? Bere txalupatxoan landarea eskuan hartuta kristalezko botila bat, nik horrela irudikatzen dinat. Irudikatu behar duen, botila. Gizon bizardun bat.
Oidun, gizon bizardun. Bizar zuridun bat. Zekina ondoari nahi zen, bai, ondoari, betaurrekoekin. Baita. Baina dun, igereluku erraldoi bat, eta landarea antxe. Botila baino zerbait. Bai, igerileku majoa. Gurain grabatzen ari garen leku honen espazio honen adinako, tamainakoa. Eta itxasontzi barruan sartu, eta itxas bidaia hori egin. Beira zertaraino zenbat baliabide behar dan hori egiteko. Horrek dirutan ikaragarria esan nahi din. Eta berak, bidaia hori egiten din, eta, hau galdua zegoen barietatea unan, eta, honi, segulako reportaiak zeudene Inglaterrako prentsan, abentura botanikoa deitzen zionate honi, eta, berpiztu egiten duten bideo badun. Eta, ikusten duen, Carlos Magdalena, aipatzen daite, tropical hortikulturist, nola doan bere landarearekin, ez? Eta landare oso zaurgarria. Orduan, gero han, landare hori non ipini, nola biziarazi, eta lehenengo egunetan antze egokitzapen egiten duen, bera uste dinat ez duela lorik egiten, jan apenas, eta antxe egoten duen. Orduan, kasu honetan, 6 hilabete, eguneroko lana eginez, pasazizkinean begira, ez? Orduan, landarearekin. Antxe. Bai, observazioan, kultivazio lanetan, gero bestelako landarerik baote dagoen. Hau komunitate zientifikoan aipatzen duen oso jende gutxi dagoela horrelakoa, Kew Gardens bezalako proiektuak ere etzauden munduan, eta, nik bere ofizioari eman edizionat ikusgarritasun hau, eta, zertaraino gizakiak duen bere, esaten di, bakoitza bere zoroak bizi duela, bere zoroak bizi din, baina baliabideak zeuzkan, eta erakundeak zaudene honetarako, ez? Orduan, biodibertsitatea galdu arazten ari gaitun, izugarri azkar, nahiko niñake bera bezalako beste batzuk ere izatea, gehiago izatea, proiektu hau hain bitxia ez izatea, beharko dugulako. Orduan, ez inungo kondekoraziorik, baina berari omenaldi bat eta aitortza bat. Albiste politonekin eta aitortza hori eginda gaurko saioaren hasiera. Eta gaurko sendabelarra gaiz guztiz aldatuta, ez? Ingalaterrako lorategitik, Euskal Herrian topa genezaken sendabelar batera, ez? Nahiko erreza? Bai, esango niñake baietz. Topatzeko? Inglaterran bertan ere bai, Bai. Udaberrian zeukanagu, birika belarra du nau, biribelarra pulmonari officinalis. Eta kontu duen udaberrian loratu egiten zaigula, ez? Eta lore, morexka, larrosa, biziko loreko lorak dizkin, lorak ere erabiltzen ditun, eta udaberrian osto trinkoak dizkin, baina ostoak galdu eta uda guztia pasa ondoren, udazkenean ere bazeukanago. Nik osto bat ekarri dinat, eta ostoaren tamaina begirazan ere eskua barne, ze luzera duen, ez? Osto honek. Ukalondoraino eskutik, entzuten ari denarentzat, imagina ezala, ez dela osto txiki bat ezari. Behatzerakusletik hasi eta ukalondorainoko ostoa duen, ez? Orduan, birika belarra, sasoi honetan biltzea zeukanagu eta lehortu, niretzat neguari begira, askotan esaten dinagu, gure buru askitasunari begira, lortu beharko genukela alde neurrian, da posible den neurrian, guretzako botikin bat egitea, ez? Orduan, izango dizkinago eztulak, marrantak, mukiak, edo larria badien biriketako, edo bronkioetako arazoak, landarea hortarako duen, ez? Orduan, gaurko gomendioa edo aplikazioare honekin egingo dinagu nire ustez merezi duelako. Hau neukatzo bildutakoa duen, eta une honetan Euskal Herrian arazori gabe espondatan, koskatan, bideo azterretan topatuko dinagu. Eta identifikatzeko orain eskuan dunanez, mantxa batzuk eta testura oso berezia. Zakarra. Berezia itzagarri nahi nina. Bereziaz, zakarra du. Osto lakarra din eta arantza txikia dituena, ez din erretzen, baina osto lakarra din zakarra. Eta gero, orban zuri hauek, naizta esan behar duen osto berdeak ere badirela tartean. Nik hau nahita ekarri dinat bere izgarria hori duelako, ez? Eta esan hori duen gaixo dagoen birika baten irudia hau dela. Hau da, orban hori
adiez pneumonia izango bagenu guk, eta gure radiografia bati erreparatu, gure birika fondo berde hau gisa ikusiko unake, eta orban txuri hauek izango itunake gaitzaren arrasto. Orduan, bazirudin askorentzat hau bioindikadorea edo dela. Horrek ez din esan nahi, ostoa berdea baldin bada, nik atzo bildutakoen artean asko erabat berde ilunak itunan balio ez duenik, balio din. Gauzadun, bere izgarria hori duela. Bueno, hau, esan birika eta bronkietarako landarea dela, osagaien aldetik, arnasbidetarako baliogarria diren landareak dituzten osagai guztia dizkin. Muzilagoak, taninoak, baina azido silizikoa ere badin. Bueno, kontua dun, niretzat mineraletan, gatz potasikoetan oso interesgarria den landare bat dela, eta ingo digula arnasbideen eta, arnas organu nagusienaren birikaren lana. Bere izena hortiz atorkion, eta birika din esango dinagu helburu, baina birikara iritsi bitarteko beste leku guztietan ere badin eragin bat. Hori interesgarria dun. Azken saioan guk azeri guztan azitz egin geninan, eta ipatu geninan, diuretikoak udazkenean hartzak zentzua baduela, bau diuretiko interesgarri badun. Hori dun bere beste lan esparru bat, ez? Likidoak kanporatzeko erabili izan dena. Orduan, likidoak eta mukia, bioiek. Eta gero, dituen mineralen artean, bitxia dun, aberatsena kaltzioa dun. Orduan, udazkenean egiten dugun mineralen lanketa hori ez, gure ezurdurarekin pentsatuz, hor dagoela. Orduan, niretzako kontu zibili behar dinagu, hau honek ahoa estarrian narritatzeko almenadin iletxo hauek. Testuragatik. Bizarra hauek. Nik hau kontuz filtratu edinat, iragazio edinat, paperezko kafea iragazteko hietako iragazki batekin. Ez metalikoa beti erabiloi dudana, askotan topatze duelako edan da gero, akaso edaterakoan ez, hemen zehoze azkurea, ez? Eta, hori paperezko iragazi erabilita ez duen gertatuko. Nahiko bizar trinkoak ditu hauek, eta horrekin erne. Horixe bakarrik din, kontuan hartu beharrekoa. Hau segurua dun umeentzat, aurdunentzat, botik hartzen dutenentzat, askotan hitz egiten dinagu zenbat muga dituzten landarek, honek ez dizkin. Orduan, pare bat erabilera ipatuko dizkinagu, baina niretzat badun ostoa hola oso osorik lehortu, azkarrago lehortzen duen zatituta, aurrekoan aipatu geninan bezala, kartoi baten gainean, izara maindire baten gainean, edo sukaldeko paperaren gainean, leku ilun eta gurastu batean, eta ongi lehortzen denean gura izekin zatitu. Hau dosifikatzeko, begira joan, hemen zenbat izango diren, baina zuztarrare gogorra dun trinkoa zuztarrare erabiltzen dinagu. Orduan, hau ondo txikitu behar dun, bi postreko goilaraka da delako infusio bakoitzari ipini behar zaiona. Oso ondo, eta hemen askotan hitz egiten dinagu saio hontan prebentzioaz, edo aurretik prestatzeaz, da ez egoteaz gaixotzeko zain, edo ja sintomak azteko zain. Kasu honetan, birika belarra dun, birika entzatona dun, badun birikak indartzeko, edo fuerte izateko hartu liteken belar bat. Gauza dun guk, nik hau hartuko neginake etxean eukita, katarroa dudanean, edo estarriko mina, edo ikusten baldin badinat, katarroa beherantz doala, ez? Eta ja bularraldeko mina baldin badinat, zer esanik ez biriketako gaitzen bat, biriketako ezintasuna izan ezkero, hartuko niken. Kontu adun, edo hautsarekin lan egiten badut, eta hautsa asko arnastu behar badut, edo serigrafia egiten badut, eta maskarilla ez badut sarri jazten, kutsaduren aurrean ere babeslea dela, ez? Beti pentsatzen dinagu arazoaren ondoren laguntza, ondo, ez? Hori ez egon gaizki, ez dinat hori ukatzen. Kontua dun, gaur adibidez, olako ezer ez dugula ongi gaudelarik, hau hartzeak baldu zentzurik, nire ustez bai. Zergatik, baiten din, birikaren egituran oso paper garrantzitsua duten mintzak, birikaren alveoloak indartu. Eta hori, epe luzean argenezaken, eta haunik Inglaterran ikasen, beraiek esaten zionaten landeroni lungwort. Eta esaten zenaten eskionek birikentzat balioa du, ez? Balio handiko landarea da. Eta zuri eman egingo dizu, naiztazuk ez duzu behar akaso une horretan, baina ez duzu behar zuk buruz hori pentsatzen duzulako, baina zure birikari egingo diona
hor dago onura hori. Horrek esan nahi du, gero, katarro bat letor edo bestelako gaitz, arnasbietako gaitz larriago bat, ez? Pneumonia izango unake gogorrenetakoa, baina baita bronkitisa ere edo bronkiolitisak eta alakoak. Bueno, egoera horren aurrean, zure biriketako eta bronkioetako, mintzak, albeoloak indartsuagoak dira. Orduan, nik pentsatzen dinat baita, bai kirolarientzat, edo oxigenazio maila altu bat erabilarazten dietena arnasbidei, izan liteken abeslari bat ere, izan liteken ahotsarekin lanean ari den bat, zergatik ez egin arnasbideen alako indartze bat, ez? Indartzea, ez duen prebentzioa esan dinanik, baina indartze bat. Badun aurre zaintza, badun prebentzioa, urtaro aurretik egiten baldin orain egua atorra hartuko dut, badu bere zentzua, kaltzioa ere badu, likidoak kanporatuko ditut, udazkenean hartzeak badin bere zentzua, badin koherentzia bat, ez? Udaberrian ez lukeena izango. Orduan, ondo, naiz da udaberrian bildutako izan, orain hartzea bat zaukanagu, baina orain bildutako osto hau bera ere lehortuta, freskotan ez, lehortuta hartzea bat zaukanagu, baina, nik askotan, adibidez, udaran hartu izan dinat hau, udara osoan, hilabete oso batean, eta gero ikusi, eta nik maldan gora igotzerakoan, auspoa ez, behartzen dugunean, nabaritu. Eta gero, norbaitek modu objektiboan ikusi nahi badu, eta espirometriak eta egiten baldin baditu, adibidez, arraunean, edo egiten direnean, olako indar frogak, arnasbidetako indar frogak, ikusten duen organoa beste erabatetara dagoela, ez? Indartsuago dagoela. Orduan, hemen aje ezberdinak posible duen izatea. Bat, akaso erretzaile izan zelako. Erretzaile izanaren arrastoa bizi osorako duen. Gero, baldin badu gutxiegitasun bat arnasbidetakoa, berezkoa hortziago, baina urte batean nik pandemian asko ikusen nian hau, COVID-an ondoren 2 pneumonia, edo urte batean pneumonia bat eta 3 katarro. Nola dago birika hori, ez? Orduan, beharrik gabe hartzearen hori ez duen ondo sartzen buruan, baina badin zentzua. Beno, eta zertarako esan dinago, orain betiko galdera duen nola? Nola. Samurrena duen hau lehortu, txikitu, eta infusio hartzea. Orduan, ohikoa, 200, pertsona txikia bada 250 mililitro, 200 pertsona txikia zionat 250 kilo bitarte. Hori niretzat ia dosi pediatriko batunak, 250 mililitro urrirakin, eta postreko 2 goilaraka da ipini. 5 minutu utzi tapatuta, eta hori edatea, goizean izan liteke paraurik, baina izan liteke baita otordu ondoren, posible dun. Niri etzaidan gustatzen diuretikoa den landarea arratsaldetik aurrera hartzea, txixa egin araziko din, eta batez ere gauean. Orduan, ez jeikiarazi ez ondatu loa, eta hobeto hau goizaldean, goizpartean hartzea. Zenba denboran, epe oso luzean, urtaro oso batean daukan hartzea, hilabete oso batean, berez mugarik ez din honek, iragazi esan da bezala, behar dan bezala paperezko iragazki batekin, baina epe luzean daukan hartzea, eta ikusiaziagon habituazioaren nekez garatzen dela. Orduan, hemen bazauden ikerketak 5 hilabetean hartu dutenenak, egunero, orduan, kaso badun udazken eta negu osoan hartu genezaken zerbait, nahi izatera. Eta bateragarria dun beste edozein landarerekin, Vale. Orduan, beste edozein landar, ez din bereziki indar depuratzaile izugarri bat, eta sekulako lana eginarazi ere etzion egingo gorputzari. Gero esan behar, gaixo egon gabe muki kopuru bat badugula gorputzean, muki hoiek kanporatzen ere balio bat laguntzen din. Balio bat badin, alveolo bronkiala eta birika alveoloa, zati hau, mintz hau, bai lehorra balego, bai zikina balego, zikina izatez egon partikulengatik, baina bai mukiarengatik hori guztiak kanporatu egingo din. Hori duen aukera bat, aukera errexena. Eta beste aukera badun orain, horrelaxe freskotan bildutako hau, txikitu eta estitan ipintzea limoiarekin. Eta hori duen hartzidura bat. Orduan, ipiniko geniken kilo bat esti, osto berdeak nik ontziaren erdiraino edo ipiniko nizkiken, eta gero ipini limoi bat tratamendu kimikori gabekoa, alegia argizari gabekoa, zikinkeriari gabeko limoi bat, hau da, ekologikoa. Bestela, hartzidura ondatzeaz gain, hori kutsatzen ari delako ezti hori. Hau guzten duen
Irutik bat ere ostoa ipintzea baziago, nik erdia esan dinat, baina gutxiagorekinen moldatzea badaukan. Armairu barruan 40 egunean edukitzen dun, tartean mugituz, eta gero iragazia egiten dun. Ez dia higroskopikoa dun, ura dagoen lekura juten dun, honen ur guztia hartzen din, derrigor freskotan egin behar dun, hartzidura, eta landare ateratzen dun, epe hori amaitutakoan, hola, beltz-beltza, hola, kiskalia balego bezala. Danak kenduta, ez? Danak xurgatu ziren. Erauzia. Eta horrekin batera badituen propietateak. Orduan, nik horre egiten dinat, hori ongi iragazitakoan, propolia ipini. 30 mililitro propoli pintzen zionat, ongi eskuzko irabia gailu batekin ongi nahastuz, eta botila ilunetan, kresalezko botila ilunetan ipini. Hori ez duen txartzen, hola eta hola, iraun egiten din, eta oso xarabe interesgarria du, biriketarako. Orduan, askotanik infusioari ere gehitzen zionat gozagarri gisa, eta antzematen du. Jarabe hori bota infusioari, eztia botako bai. Beti dun likidoagoa, xarabe baten, nik ez dizkinat azukre errearekin xarabeak egin nahi. Uste dinat azukrerik ez dugula behar dagoeneko, biziontan, eta ez dion bat, gertuko erlezain baten, ez dion bat, eskura badaukagula, eta, hori dela erleak salbatzeko moduare, esan beharra dago. Orduan, nik egingo niken olako xarabe bat, sasoi honetan, eta hori pronto izan, negua datorrenerako. Oso ondo, negurako prestatzen, gaurkoa onarte, mendibiastera itzuliko gaitun berriz, saio entzu nahi duenak argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan aurkituko du gaurkoa, eta aurreko biak demoraldi honetan, eta aurrekoak ere bai, atemporalak esaten duguna direlako, ez? Garaian garaiko kontu ez, eta beti albiste bitxi ez izketan. Ondo izan, Garbine, eta mendibiastera ongo gaitun. Urren arte. Agur. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.